proiektu desberdinak garatzen ditugu. Sozial puntu batekin, mezu bat bidatzeko asmoakin, erreflexio bat sortzeko asmoakin, eta azkeneko urtean, hainbat proiektu garatu ditugu hortan. Alzheimerra proiektu ditugu, bizian proiektua, amaren proiektu ere baita. Eta, hortik hartu ditugu pieza desberdinak. Lehenengo entzuko duzuena, ja badira urte batzuk, Unkal Guerrero egin zigula, etxean izeneko pieza, oroimenean proiektuan egin genuen pieza hau, eta memoria galtzen duen pertsona baten proiektua izan zen, zerketa guztia, eta pieza honek etxearen garrantzia esplikatzen du. Ondoren, galera pieza izango da, bigarrena, Ikerrek idatzen. Pieza Iker González, gaur ikusko dute 2000 gehiagotan agertu da baita. Hau biziaren proiektuan, taldeak egin genuen proiektua izan zen, eta suite txikitsu bada, 3 piezakin. Kasu honetan, Josu Ubia jarri zizkirun testuak, azken aldian, normalean, kanta guzti hauetan, Faktoria Sozialeko proiektuan dauden kanta guztietan Josu zizkirun testuak, izan da bigarrena, eta hirugarrena oso pieza kuriosoa izan zen. Orain dela urte, orain dela 15 bat urte, iatzen pieza hori, errote izeneko pieza hori. Unkal Guerrero lagun bina da Unkal, eta iatzen pieza hau bere garaian Ganbara Gazten zegoen proiektu hartarako. Eta iatzen oso pieza komplikatu zen, oso komplikatu. Eta orduan ikasi genuen, baina sekula etzan estreinatu. Eta bere osatzaia denez, askotan Tolosako lehiaketan eskatzen diote pieza bat eskaintzea edo bere pieza bat postulatzea lehiaketan. Eta orduan gogoratu zen pieza hori zeukala sekulatzura sekula. Eta pieza hori hartu zuen, eta gogatzen naiz, egun baten dei bat jaso nuen behataz, bere dei bat jaso nuela, esan zian Aitor, ze zaila hau egiten pieza hau, zeta kantako izan, birmontatu egin dut. Eta orduan, berriz sortu zuen, konponketa batzuk egin zizkion, eta beran entzuko duzuen errotak izan txikitxo hauetan bihurtu zen. Bera Andoa Indarra da, eta Andoa